oso polita eta aldi berean zentzua ematen zion istorioari berari ere, oso errezki joan zaitezke olako jaialdi dotoren argi eta zirraren derroteroetatik gal zaitezke, baina haiek ematen ziguten lurra ere ez, eta gogorarazten ziguten zergatik zen importantea, horregotea, eta zen pues, euren borrokari estenatokirik eta altabozik handiena emateko aukera izan dugulako. Pentsatzen dut berezia behar duela izan ez, 91 urteko emakume batentzat, ez du sekula, ez du antzeztu, bapatean, hementxe, film labur batean parte hartzen du, eta Canneseko jaialdira saria jasotzera gainera. Bai, eta apuntatzen da denetara, orain. Gogoratzen dut askotan, saiatu nintzenean, aipatu duzun bezala, aurkeztu nionean proiektua. Bueno, ni hasi nintzen berarekin elkarrizketak izaten eta ja bagenera matzan asteak, ni bere etxera joaten nintzen lekak bazkaltzera, eta kontatzen zizkidan gauza asko, bertako errealitateari buruz, baino baita bere bizitzari buruz, eta momentu baten jasan nion, Begoña, baitu, nik daukat pertsonai honek dauka gatazka hau eta beste, eta benetan gustatuko litzaidake zuk izatea. Eta berak esan zian, niri ez berenjenaletan sartu. Nik ez dut arretarik deitu nahi, eta ez ezer. Eta gero azkenean, hori ez, Cannesen foko guztiak eta berarentzat zuzenduta. Eta, klaro, hori ere bada generazio bateko emakumeen legatu edo oinordeko bat, ez? Nik ez dute arreta deitu nahi, nik ez dena, eta azkenean, bera orain oso posik joaten da jaialditara, ezin izan naiz batzutara joan, eta bera joan da posik, laburmetraiaren ordezkari gisa, eta asko posten nau ere horrek.